Argiaren podcastak. Plaka hauek zer zuen argientzako edo? Ez, hauek dira putzua, uraren putzua aktibatzen duten plakak. Plaka hauei esker motorrak beheko 82 metroko putzu horretan, bai, sakoneran dagoen putzuan ateratzen du ura eta paltxara botatzen du. Eta hau jardina izango da, ez? Ematen du, baina ez. Hau da depuratzeko urmaela. Daukagu fosa septikoa hor goinan, eta ur zikina sartzen da fosa septikoan, dekantatzen da. Orduan honera etortzen da azkenengo ur zikina. Eta hemen grabekin eta landareekin depuratzen dugu. Orduan hemendik ateratzen dugu ur garbia, eta ja, pues, erabili daiteke adibidez ureztatzeko, baina bakarrik frutaletan, baratzan ez. Bai, hemendik ateratzen da azkenengo ur garbia eta paltxara botatzen dugu. Jo. Hemen pilatzeko eta ur puntu bat izan dezagun. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Egun on entzule, Egonarria saioan gaituzue, lurrari entzuten dion saioan. Gaurko honetan lurrari entzun beharrean urari entzungo diogu. Uharte Arakilera gerturatu gara, Harri Herri proiektu nekazaritza proiektua ezagutzeko, eta bertako kide ditugu Jone Agirre eta Asier Ordoño. Egun on bioi. Egun on. Egun on bai. Asier, zu baratzean hasi aurretikan tabernaria zinen, eta tabernatikan urari begira jartzeko, nolabait hasi zinen. Pues, saiatu nintzen nere amonaren baserrian, herrian, Arauko mendialdean ahuntz proiektu bat aurrera eramaten, baina ez nun lur soilik eskuratu, eta zonalde hau ezagutzen nun, eta aurkitu nun landatxo hau, 2017an erosi nun, eta hortiz geroztik, gauzatxoak egin nituen. Jone, zu aldiz esan diazu, erizaina zarala ikasketaz, eta orain proiektuko kide zara zure bai. Bai, hala da. Ni erizaina nintzen, baina ospitaletan ez nintzen oso gustora sentitzen, batez ere osasun sistema modernoarekin lotuta ikusten nuen dana oso medikamenduei zuzendua zegoela, jendeak medikamendu pila bat hartzen genituela, eta ez garela gure osasunaren, buruz, bai, ardura hartzen. Eta uste dugula gure osasuna beste batzuen eskuetan. Eta orduan erabaki nuen Ayurveda ikastea, dela osasun alternatibo bat Indian ematen dena duela 5.000 urte baino gehiago, eta hor hasi nintzen naturarekin gehiago lotzen, ikusten zeinen garrantzitsua den, urtaroei begiratzea, lekuko eta sasoiko barazkiak eta janaria orokorrean jatea, gu guzti honi, garrantzia jarri behar zaio. Eta hasiera ezagutzean ikusi nuen hemen baneukala, aukera bat, osasunari gehiago lotzeko eta beste modu batetan bizitzeko. Eta duela urte terdi edo eman nuen, pausoa hona etortzeko eta bion artean proiektuari aurre emateko. Proiektu hau da proiektu integral bat, lotzen dituena zenbait arlo, eta ura oso garrantzitsua da, proiektua aurrera eraman ahal izateko. Azkenean ura beharrezkoa duzute, orduan ur baliabide horiek nondik lortzen dituzue zuek zuen proiektuan edo? Bai, azkenean, landaren, diseinua egiterakoan, guretzat, oso garrantzitsua zen, uraren diseinua egitea. Landa, planteatu, uraren baitan edo. Orduan, Sustraiak Habitat Design enpresa ezagutu genuen. Nik nekazal eskolan ikasi nuenean, ezagutu nun Eber eta David, direla kideak, Sustraiak Habitat Designekoak. Eta haiek dedikatzen dira hortara, diseinatzen dituzte, nekazal landak edo proiektuak, urak bideratzeko kunetak eginez eta Kunetak aipatu duzu, kunetak Bai. zer dira edo? Kunetak dira, urak bideratzeko. Lur mugimenduak, baina ez dute izan behar 3% baino gehiago desnibelana. Osea, horrekin jokatu behar duzu. Eta urak bideratzeko, pues, eskasia dagonean, pues, kuneta horiek laguntzen dute, pues, ur hori infiltratzeko. Orduan, azkenean hemen baditugu frutalak, pues, onura egiten die, ez, infiltrazio horiek, eta gero ere, pues, guretzat da segurtasun bat eukitzea ur horiek balsetan, pues, adibidez lehorte bat baldin badator, pues, daukazu ur hori, baina ere hain integrala denez proiektua, pues, bioaniztasuna potentziatzeko. Intsektuak datoz uretara edo beste animali batzuk, eta oreka hori bilatzen dugu gure landan, ekologikoan daukagun frutalak eta baratza, pues, plagizidak eta holako gauzak ez botatzeko, porque azkenean botatzen duzu plagizida bat eta akabo egiten duzu, pues, gauza guztiekin. Bai, esan duzu kunetak eta balsak, kunetak eta balsa horiek bete ahal izateko ura nonbaitetik hartu behar izatea. Zuen ur iturri horiek nondik jasotzen dituzue edo? Bai, alde batetik daukagu ur putzu bat, pues, 80 metroko sakonera daukala, eta gero eguzki plakekin ateratzen dugu ur hori, eta almazenatzen dugu deposito flexible baten, eta gero grabedadez botatzen dugu tuberiekin baratzeraino baratza dago beheko partean. Eta ureztatzen dugu, pues, ur horrekin. Hori da, digamos, printzipala, ez? Daukagu putzua, eta gero daukagu sistema hidrologiko guztia. Daukagu kunetak eta balsak. Orduan, euri urak jasotzen ditugu kuneten bidez, balsetan, eta daukagu, pues, balsetan barruan, pues hori esan dudana lehen, potentziatzeko, segurtasuna emateko. Eta gero ere, pues, gaude konektatuta herriko ur potablean, baina hori da bakarrik aberendako, animaliendako. Bai. Eta ahaztu duzu azkenengo puntua, hau oraintxe egin duguna, dela nabean eta txabolatxoaren euri urak aprobetxatzeko. Alde batetik euri urak datoz zuzenean balsara, eta beste alde batetik ere ur zikinak ere aprobetxatzeko. Hor egin genituenean eraikinak, daude, sukaldea, komunak, dutxak, eta ur zikin horiek guztiak berez egin behar genituen deposito estanko bat jarri eta hona etortzea kamioia hauek hustutzera. Eta pentsatzen genuen ez zeukala bat ere zentzurik. Nahi genuen ur hori aprobetxatu nolabait, eta hemen dana zirkularra da, dena aprobetxatzen da, saiatzen gara guztia erabiltzen, ez zaborrik egiten, eta urarekin ere berdina egin nahi genuen hori aprobetxatu. Bai, azkenean zen astakeri bat, pues, hona ekartzea hilabetero kamioi bat, kriston kamioia, zurgatzea, ordaintzea kamioia, kutsatzea ere, pues, kamioak kutsatzen du pilo bat, eta pues, planteatu genuen, pues, beste alternatiba bat bilatu. Hori da, eta orduan azkenean ere egin duguna da fosa septiko bat jarri, eta fosa septiko horretatik ateratzen den ur zikina, urmael batekin garbitzen da ur hori. Urmael horrek dauzka grabak eta landareak, eta bi horiekin lortzen duguna da ur zikina ur garbi bihurtzea, eta ur hori baita hemen botatzen dugu eta hemen almazenatzen da. Eta ur honekin, hori, Asierrek esan duena, lortzen dugu alde batetik bioaniztasun gehiago izatea, uretara animaliak badatoz edatera, eta azkenean seguruenik izango ditugu hemen animaliak bizitzen. Eta beste alde batetik, igual uda eskasia baldin badago, badaukazu, ura emergentzietarako ere ureztatzeko. Hor pentsatzen dut, euri asko daukasutan, putzuak beteta mantentzea erresa izango dela, baina orain ikuste dugu beteta dagoela, horrek bere prozesua eduko du, nola lortzen duzute putzuak beteta mantentzea? Bai, diseinu hau ezarri genuenean, hori izan zen 2018an, balsak gelditu ziren impermeabilizaziorik gabe. Orduan, aurten egin duguna da, bueno, nik ikasi dut retroa erabiltzen eta izan da pasada bat, porque irekitzen zaizu mundu bat, orduan ekarri genuen retro bat, 5 tonakoa, eta hasi nintzen buztina lantzen. Osea, buztina landuz, pues, sartu nintzen skatepark bezala, sartu nintzen retroarekin barruan, eta hala, orduak, pues, buztina lantzen, hori zapatzen eta azkenean konpaktatzen. Orduan, balsa honetan lortu dugu impermeabilizazio oso on bat, galtzen du oso gutxi. Galtzen duena, ez du inporta, porque benetan infiltratzen da lurran. Orduan, Beheko frutalak pues, frutalei onura egiten die. Orduan, pues bai, badauka bere prozesua. Egia da, pues, hemen euri desente botatzen duela, ez dakit, batez bestekoa dala 1400 litrokoa, baina egia da botatzen ditula 1400 litro ia guztiak azarotik ekainara arte edo maiatzara arte. Orduan daukagu gero udan bai daukagu influentzia kontinentala edo esaten dena, pues nahiko lehorra dala. Orduan bai, somatzen da putzuan, 80 metro sakonera daukan putzuan somatzen da, porque azkenean putzutik sartzen den ura da filtrazioa, ez da akuifero bat, da pues, mendiko filtrazioak. Eta somatzen da, gero baltzetan ere somatzen da, pues, udako garaian, pues, jaisten dela maila eta galtzen dela. Baina berez ez du inporta, porque hor daukazu, osea, mantentzen bada pixka bat, pues hor daukazu. Eta animaliei ere onura egiten die, pues, etortzen dira igelak edo umatzen dute ez dakit intsekturen bat edo jartzen du arrautzak, eta hori. Bai, hemen kontua zen, egin zituztenean baltsak, ez zela guztina landu, eta orduan ur guzti hori filtratu egiten zen, eta ez zuen ez da 3 egun segidan mantentzen euria egin da gero. Eta orduan guk ja pentsatzen genuen, impermeabilizazio naturala ezin izango genuela egin, eta hasi ginen pentsatzen EPDM plastikozko, Lona sintetikoa. Bai, impermeabilizazioa egin beharko genukeela. Baina guri ez zitzaigun gustatzen, ze azkenean, impermeabilizazio horiek artifizialak dira, plastikoak dira, eta animalientzat ere beraiek edateko ez da erreza, irristatzen dira, eta hor genbiltzan burrukan, eta azkenean konturatu ginen, lur hau guztia buztina zala, eta benetan ongi lantzen baldin baduzu, lortzen duzula impermeabilizatzea. Orduan, hau ja egin dugu aurten makinarekin, eta beste bi baltsak, etorkizunean egiteke daude. Bueno, putzu honetan lortu duzute impermeabilizatzea, eta hemendik baratzerako uraren garraioa nola antolatzen duzute? Bueno, alde batetik daukagu, esan bezala, putzuko urak, eta bere bidea dauka baratzeraino, baina gero balsa bakoitza, bestaldetik balsa bakoitza dauka bere balbura ateratzeko urak, polietilenozko tuberiakin, eta balsa guztiak daude interkonektautak. Orduan, pues, ur desente baldin badaukagu hemen, biratu dezakegu beste balsetara ura, pues, eskasia baldin badau, pues, eta, pues, nola daukagunez, pues, sistema hori guztia ezarrita eta lurperatuta tuberiak eta hori, atera dezakegu ura, pues, frutalak ureztatzeko edo baratzan, pues, ureztatzeko hori. Bai. Deposito, intxablean gure betetzen, osea, gordetzen den ur guzti hori dela putzukoa, hori, grabitatez, hori Asierrek dioena tutuen bidez, grabitatez, iristen da hortura, eta hortuan ere, daukagu goteo sistema. Hori ere garrantzitsua da, ze sistema horrekin lortzen duzu ura bakarrik botatzea zuk nahi duzun landareetara, eta ez aspertsio moduan edo, bai, edo ura botatzen a lo loco, ze horrela lokalizatzen duzu eta ongi aprobetxatzen da ur hori. Askoz ur gutxiago gastatzen da beste sistema batzuekin baino. Eta Bereizten dituzue landareak ur asko behar dutenak eta gutxiago behar dutenak edo? Bai, hori joten zara ikusten, azkenean depende denboraldia, hemen, pues, jartzen baduzu baba udazkenean, ez duzu, ez da ureztatzen baba. Edo porruak ez dira ureztatzen udan jartzerakoan bai, baina gero ez. Eta uda garaian, pues, adibidez, leitxugak, tomateak batzutan, pues, behar dute ur gehiago, baina hori joten zara ikusten. Joaten zara, pues, oie, pues, kultibo honek behar du gehiago, pues, ureztatzen duzu, eta azkenean, goteo zinta bakoitza dauka bere balbula. Orduan kontrolatu dezakezu ere ze kultibo ureztatu, ze kultibo ez ureztatu, osea, pixkat, balbulak irekitzen kontrolatu dezakezu. Bai, baina gero orokorrean, finkan ere. Badakizu, osea, joaten zara pixkat ikasten ze frutal eta ze sendabelar gustatzen zaien gehiago ura eta zeinei gustatzen zaien gehiago lurra ongi drenatua. Orduan, igual goiko partean jartzen dituzu mahatxondoak edo romeroak, ez zaiena horren beste gustatzen ura, eta beheko partean asunak agertzen dira, jarri ditugu mentak baita, kontsueldak, eta hori baita joaten zara ikusten landare bakoitzari ura zenbat gustatzen zaion edo. Ura ikustea behintzat ondo aprobetxatuta dagoela, eta uraz gain, beste hainbat gauza ere ondo aprobetxatuta dituzue proiektu honetan, gauza desberdinak egite dituzuelako da, ez? Bai. Bai, hala da. Baratzeaz gain dela fundamentala, gero hori daude 300 frutal inguru landatuta. Sagarrak, udareak, intxaurrak, almendros, ez dakit. Bai, mizpirak, bertakoa eta japoniarra, ze gehiago haranak ere, denetarik. Bilatu genuen, pixkat nahastea, eukitzeko dibertsifikazio mahai oso altua. Eta baina batez ere daude sagarrak eta urritzak. Batez ere sagarrak eta urritzak oso ongi ematen dala hemen. Eta bai. Eta gero ere, puntu garrantzitsua, nekazaritza birsortzailerako dira animaliak. Belarjaleak eta oiloak, bueno, oro jaleak direnak. Horiek egiten digute da belarra jan, biodibertsitatea ere mantendu, plagak jaten dituzte oiloek, eta guk egiten dugu, Artzaintza errotazionala. Artzaintza errotazionala. Joaten gara lekuz aldatzen. Bai oilotegiak, bai behiak eta bai astoak. Pastore elektrikoarekin, joaten gara txokoz aldatzen. Orduan txoko horretan bertan, behartzen dituzu pixkat, landare guztiak, belar guztia jatera, baita belar txarrak behar bada horren gustoko ez dituztenak. Gero kakekin, fertilizatzen dute, eta mikrobiologia asko asko ematen diote lurrari, eta frutalen plagak oiloek adibidez baita jaten dituzte. Eta hori, eta horiek dira, Bai. desbrozadora onenak. Bai, garrantzitsua. Bai, gainera ateratzen duzu oso produktu ona. Azkenean larreko hemengo arrautza somatzen da, nabaritzen da, gorringoa da, buah, Bai, gorri izugarria, bai, bai. Arrautzak aipatu dituzue eta bitxikeri gixan, gainera sarreran dauzkezue, self-service estiloko zerbait, arrautza jasotzeko zer da hoi edo nola funtzionatzen duzue? Bai, iparralden egiten den bezala. Jartzen dugu ekoizpena, eguneko arrautzak jartzen ditugu hor kutxan, eta hemengo bizilagunak etortzen dira, konfiantza guztiarekin, hartzen dituzte dozenak eta uzten dute dirua. Bai. Kutxa hori dago finkatik kanpora, ze txakurrek egiten dute bere lana, zaintzarena. Orduan, kutxa hori dago finka kanpoan jarrita eta konfiantzaz bai jendea etortzen da, badakite zenbat balio duten arrautzak eta bestela badago hor, papeltxo bat jarrita zein den prezioa, uzten dute potetxoan dirua eta eramaten dituzte nahi dituzten arrautza dozenak. Bai. Kalitatezko arrautza gaina, hemen oilo gustoa hasiko dira. Bai, gainera erlazioa sortzen da bezeroekin, da salmenta zuzena, bueno, da pasada bat. Baratzeko produktuekin berdina pentsatu duzute, o nola komertzializatzen duzue zuen produktua? Baratzeko produktuekin, bueno, daukagu ekologiko zigiloa barazkitan eta gero frutaletan. Frutalak momentuz dira gazte, eta bueno, ez dugu izan hainbeste uztarik, baina bueno, hemendik aurrera etorriko da uzta dezente, eta baita ere hori, esan bezala, ekologikoan daude sartuta. Barazkiak eramaten ditugu larunbatero Santa Barbara azokara. Gasteizera. Gasteizera, zortzitatik ordu bitaraino. Eta gero ere saltzen ditugu, kontsumo taldetan, adibidez Bioalai, kontsumo taldean, ekologiko kontsumo taldean Gasteizen, edo ere pasaden urtean hasi ginen, saltzen Landaren, Iruñeko kontsumo taldean. Eta gero ere, Sakanan ere saltzen dugu zuzenean, bertako bizilagunei egiten dugu atez ateko banaketa bat, ostiralero, furgonetakin juten gara eta konfiantzarekin, Saskiekin baita, bai. Hori egiten dugu, arrautzekin eta barazkiekin sortzen dugu saskia eta gutxi gora behera, a medida egiten dugu saski hori. Bezeroaren neurrira egokitu zarete orduan. Eta hori dira gure salmenta moduak. Bueno, eskerrik asko bikote, uraren aprobetxamendu ziklo guztia erakusteagatikan, nola erabili ditzakegun uraren baliabide ezberdinak, eta hoixe, aurreko bisitariak opari bat ekarri zuen, Joseba Attard ardi moztaia zan, eta irailean izango dute Euskal Herriko lehenengo ardi moztaia txapelketa, eta hoi zuentzako. Ostia, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Emango Ze polita. dizkiegu Josebai. Eta zuri entzule, eskerrik asko hor egoteatikan, plataforma guztietan edukiko duzu eskuragarri bizibaratzea.eus eta argia.eus plataformetan, eta besterik gabe, segi lurra lantzen. Aupai. Eskerrik asko.